Gaur egun ja entrenatzea ezin nabil, baina pasen ditun pare bat urte, igual gehitxo izatea da, igual pila pasen ditun urtek igeri, 15 urte gutxi gora bera, batzuk Zarautzen, beste batzuk Valentzian, Irari bezala, bai Donostin, 2 urte terdi entrenatzaile bezala, bai, Zarautzik irik eta balian, bai Mikelekin, bai Aitorrekin egun lanian. 2 urte terdi hasi nintzen entrenatzen, bai, ja dagoeneko hau nire 2. urtea izango da, klubian, eta bertan sartu nintzanean Nikola Sierramin izan klubeko irudi, bai, eta guazela ja 3 bat urte, bai, Espainiako txapelketa juten. Gaur egun ja gure helburua ez da Espainiako txapelketa jutia, baizik eta dominorren bila gabiltza. Egia esan behak 200 tximeretako frogan aukerak dazka, eta gure lan guztia bertara bideratze dugu. Bai, igual entrenatzen baten irudia mantendu berdezula, eta horregon bertzeala, planifikazio egoki batekin, puntu asko behiratuta salkatuz, baina merito guztia beria da guztiz, nire ustez. Behar lortzen nian zoze, nire posa igual beria baina hundio dagoendik.